Eta orain kalera goaz, Tolosara, bertan film labur berezi bat aurkeztuko dutelako, Jon Gomez garai dugu bertan, eta Iturralde baserria eta Tolosako babarrunak ditu protagonista pelikulak. Jon, arratsaldeon, norekin zaude? Arratsaldeon, une honetan ikusiko duzu, Leidor aretoan nago, hain zuzen ere, zuk ondo aipatu duzu modu Maialen, Iturralde baserria protagonista duen film labur dokumentala estreinatu behar delako. Eta horretarako, utxutxik eta bakarrik ez dago, norreta Iturralde lanaren beraren protagonista, atzeko protagonista, jefe eta zuzendariarekin nagoelako. Tokaio, Jon Martí, arratsaldeon. Arratsaldeon. Orain aretoa utxik dago, hemen jende asko espero da gaur arratsaldeko 7 estreinaldirako, ezer baino lehen. Nola zaude, urduri? Bueno, 826 eserleku bete beharreko ardura. Bueno, ez ditugu beteko, baino ea pixkat girotzen den aretoa. Azken batean Tolosako historio bada, ni ere tolosarra, eta Tolosako babarrunak ere pixkataritzen du historio hori, beraz nik uste dut, Tolosarren artean behintzat baduela zer esan honek. Eta zer da, gaur arratsaldeko 7 bertara Leidorrera datozenek ikusiko dutela? Iturralde, esan daiteke dela maitasun eskutitz bat filmean, ez? Film bihurtuta, ze bertan nere sustraiak aldarrikatzen ditut, eta baita ere aldarrikatzen dut Iturralde berez da amaren aldeko baserria. Eta honekin aldarrikatu nahi duna da landa munduak egiten duen ekarpena, ez? Gure gizarte honetan askotan gutxietxe egin da, ez? Landa mundu hori, eta nik uste dut arro egoteko mundua dela, beraiengatik gure basoak zaintzen dira, gure landak zaintzen dira, hainbat produktu izugarri onak ditugu, eta horren arira ere, mundu horretan emakumearen ekarpena aldarrikatu nahi nuen. Ze askotan isildua izaten da, pixkat izkutuan egoten da, eta honekin hori ere aldarrikatzen dugu. Eta aldarrikapen horretan, edo emakumeak landa eremuan eta bereziki baserrian eta etxean izan duen paper horrekin, protagonista bilakatu zu Iturralde film dokumental horretan, zure gertuko persona bat, ezta? Bai, azken batean orain Iturralde baserri horretan nire lehengusua den Nikasio eta bere emaztea Lourdes bizi dira, eta dokumentala hasten da orain dela 100 urte, justo urriak 16an bete ziren 100 urte, nire atxona, beste Nikasio leunda, gaztainondo batetik erori eta hil egin zen, zendu egin zen. Hori da historia honen abia puntua, eta hortik aurrera ezagutzen dugun nola izan zen baserri horretako bizimodua, hainbat eskasiarekin, ez? Eta baita ere, gaztaina akaso zerbait txarra izan zitekeen kasu honetan, baina gaztaina ere ona izan daiteke, eta pixkat poesiaren bidez gaztainatik babarrunara iristen gera, eta babarrun horrek, Tolosako babarrunak aritzen du historia. Eta gaur bertara etorriko denak, film dokumentala bai, laburtxo gaina, film laburra delako, zeman minutukoa? 14 minutu. 14 minutukoa. Izango duzu aukera gero, ez dakit zurekin, protagonistekin, publikoak izango du aukerarik, galderak egiteko, solasalditxorako? Lantalde osoa egongo da, ez gera ere jende askoz, kasi familia artean egindako lana izan da, eta hori, gu jendeak dituen galderak erantzuteko prest. Bueno, Jon Martija, Iturralde film labur dokumentaleko zuzendaria, eskerrik asko gaur lehentxuago bertara Leidor aretora etortza gaitik, gaur bibazuek egin egoteko animo, gozatu zuk ere, ez astu, gozatzeaz ez astu, eta gu gero, zazpirak pasatxoan, bigarren konexio bat eskatuko dizuegu, Xabi Maialen, plazer bauzue, beste Lourdes, aipatutako protagonista, beste emakume zoragarri bat orkestu behar dizuegulako, Iturralde dokumentalan arira. Tart horretan zuek hementxe egon bezarete, ja dokumentalen estreinaldian bertan, eta guk zuek ez molestatzaitik, lehen baserrian Iturralden bertan egon gara, eta bideotxo hori, bertatik atozelako orain, bideotxo hori geroxeago zazpirak bueltan erakutsiko dizuegu plazer bauzue. Zuek animo, gozatu, eta gora Iturralde. Gero arte! Gora Iturralde, bai, eskerrik asko Jon eta Iturralde eta Rei, ze bai, babarrunak gozatu egin behar dira, baina dokumentala ere, bai. Bai, oixe, eta guk ere